Mikel da, eta gutako askok bezala informazioa gordetzeko gailu elektronikoak erabiltzen ditu. Bere mugikorra, USB-ak, CD-ak eta abar. Zenbaitetan, gailu hauetako bat ez dugu gehiago erabili behar. Eta zer egiten dugu? Ba, askotan zakarretara botatzen dugu. Adibidez, gailu hobe bat erosi dugulako. Beste batzuetan, lagun bati uzten diogu, beraiek erabili dezaten. Gure informazioa ezabatzeko, ezabatu botoian klik egin dugunez pentsa dezakegu informazioa ezabatuta dagoela, segurua dela. Baina hau ez da beti horrela. Gailua esku txarretan eroriz gero, zenbait kasutan posible da berez ezabatuta zegoen informazioa metodo batzuen bidez berreskuratu ahal izatea. Horrela, gure argazkiak eta dokumentuak lortu daitezke, gure informazio pertsonal eta konfidentziala lortuz, gure segurtasuna arriskuan jarriz azkenean. Hau ekiditeko, Eraser bezalako programak dauzkagu, ezabatze segurua bermatzen digutenak. Informazio gehiagorako joan zaitez beraien web ofizialera.